Bueno, ze asmokin gaur? Bueno, una disfrutatzea etorri gara, zauzko lokatza dagoela, eta a ber, ze gertetzen dan. Irri zatoze? Plantxitikan. Zautzen dituzu inguruak? Bai, astelenian egon ginen, eta astelenian ziku zeuan, baina a ber gaur zela dagoan. Ez dute errekorridu baina izein eta karreria bez, baina bai zona pixkat bai ezagutzen dugu. Eta ze asmokin zatoze? Ba, bueno, disfrutatzera alba da, amaitxu, eta hori, goiza pasau eta disfrutau. Kamiseta zuri-zurixa daukatzu, uste dut ez dagoela holan bukatuko. Ez dut ustenik bez, baina bueno, lavadorara sartuko dugu eta listo. Eta ze, eguraldi honekin zela aurrik ustezu karreria? Igoeran berdin eta jetxieran pixkat kontu handikin erortzeko erraz dago. Normalian segurazki zikuan entreno dozue gaur beste intxorta bat opako dozue. Bueno, bai, baina denetarik, hemen Euskadin badakigu naiz da udara izan ere guztia gondek edala, así que gozatzera pizkat ere. Tiko zala ez, disfrutau, minik ezartu, baina bueno, gero aldan beti patenga aldan azkarren, eta berra aurreko urteko markakin dabe, hor urte batean du zela aurkitzen garen ez, betik egiten urretetxo horri. Eta aukeran Aloñako igoerako entrenamentu hon batin, ala ez da urtean dorsalik? Bai, badukot, ni oinetik erra naiz, eta aurten bai Aloña, eta gero aizgorrikoa beteko jat, eta zike gaurkua preparatibo aurten fuerte, bai, estaldiko urte batzun ondoren, berriz aizgorrikoa buelta bai. Ondo pasau eta bidie disfrutetara, naiz da guraldi ze pizkat eskastu dekogun. Euskera horrekin Bizkaitik zatoze? Bai, bueno. Nundik? Ni Atxondotik Eta Durengotik. Inguruak ezautzen dituzue? Bueno, bai, apurtxu bet bai. Lokatza topako dozue gaur. Bai, hori da, baina bueno, horrek bebareko gure zarmi ez da, edo ez da izan. Bueno, nik uste urtea dijon bezala ez, euria bestek ez, baina bueno, egia da azkeneko asten behintzat lehorra egin dola eta orduan ez da ez uste hainbeste lokatzen ganik mendin. Anima usaz, lasterketia eitxera? Bueno, anima egin daute, ni anima baina gehiago, baina bai, hemen gauz. Hasiko gara, ez dakigu bukatuko dugun, baina bai. Eguraldixa behintzat pare-parekua hemen Euskal Herriko eguraldixa. Bai, nazkagarrixa, autotonoa, bastante nazkagarritxua, bai. Eder, 5 gradu, 6 gradu Elgetako plazan, eguraldi makurra gaur zer, aurrekontu barik geratu gara eguraldixa enkargatzeko ala. Hoi, ahaztuta eguraldixa enkargatzea, beste dana inda, beste dana pres, gogotxu danarako, baina eguraldixa kalin dozkut, baina bueno, dagoenak inbe aurre dengu. Humoroenakin aurrera. Zaten zuztezun korrikalarixek ez dutzuela pena hundirik emuten, bai ordia, lasterketan eukiko dituzuen kolaboratzaile horiek guztiek, ibilbidean ziarrengo dienak anoa postuetan, bidegurutzietan. Hori da, korrikalariak ez dira oztuko, martxan dare eta ozten badia, bizkorrago joatea akela. Baina geldi dago zenendako, pizka peina, baina bueno. Ondo abri gauta joango dira eta aterkina eroango dabe, eta bueno, eta gogotxu dara ere be, eta bueno, ondo. Horra, hauntzen lasterketaren aurretik egin zuten antxumen lasterketa 10 minutu falta ziren goizeko 10etarako eta hor abiatu ziren 35 bat gazte eurendako egokitutako lasterketa zirkuitua egiteko gertu. Goiko mendira igo ziren, horra goizeko lehenengo orduko irudiak, hor euria ari zuen 16 urtetik berako gazteak horren bestez, bertan parte hartzen, emaitzei dagokionez, horra, Aritz Barbier Donostiarra lasterketa irabazten 18 minutu eta 12 segundotan egin zuen lasterketa, bigarren Telmo Lertxundi Zaraustarra eta hirugarrena Urnietar bat Negu Lizeaga biztan da kategoria txikietan ere kanpotik korrikalari asko etorri zirela. Eta hemen Alaitz Berazaluzea Arrasatearra emakumezkotan lehenengoa, 20 minutu eta 23 segundotan egin zuen Berazaluzek lasterketa, bigarren izan zen Nerea Badiola eta podiuma osatu zuen elgetar batek Araitz Aedok. Eta gaztetxoen lasterketatik hauntzen lasterketara 5. edizioa irteerako irudiak euria sarra-sarra, horra Etxabe anaiak, Jokin aurten lasterketan jaunda jabe, eta horra irteerako irudiak, aurretik 19 bate kilometro, tartean lau tontor gainditu behar zituzten korrikalariek, lasterketak Elgetako hainbat mendi esanguratsu zeharkatzen dituelako, plazatik abiatu ziren 280 bat lagun,
Eguarbitzara igo ziren eta handik Goikomendira egin behar zuten, ondoren Aixolako urtegira jaitsi, Erdelara ostera ere igo eta Intxortako puntatik igaroz, Elgetara jaisteko. Korrika egiteko ibilbidea du Elgetako lasterketak, baina diogun moduan, gorabera asko ditu, lau igoera bai behintzat, eta neurria hartzen estionak hasieratik gogorrazten denak, Intxortako azkenengo aldapa gogorretan gorriak eta bi ikusten ditu. Horra, lasterketako irudiak, aurrealdekoen taldea, ordurako Jokin Etxabe lasterketa buruan ikusi dugu, gainditu beharreko lehenengo gaina Eguarbitza, 4. kilometroan gutxi gora bera, 716 metrora dago Eguarbitza, Elgeta 400 metrora, 400 metro pasatxora, horren bestez, 300 metroko desnibela gainditu behar zuten korrikalariek lehenengo tarte horretan, eta jarraian talde honetan lehenengo emakumezkoa horra goitik txubaskero beltzorrekin, prakamots gorriekin, Nora Narbaiza gizonezkotan Jokin Etxabe talde buruan, eta Nora Narbaiza emakumezkoen lasterketa horretan aurreko postuan. Bigarren hortxe dozue 124 zenbakidun dortxalarekin, Aitziber Urkiola sendoia, hause Eibartarra, Narbaiza berriz Zaldibartarra. Bigarren postuan egin zuen lasterketako tarte handiena Aitziber Urkiolak, baina atzetik etorrita Zarauzko Sandra Rodriguezek aurrea hartu zion, eta hemen irudiotan dozuena 105 zenbakiarekin Nerea Sarriugarte Ermuarra, Bizkaitarrasko. Elgetako lasterketan, biztan da mugan daukagula Elgeta, eta lokatza baino lupatza aipatzen ziguten askok lasterketa ostean horixe aurkitu zutela nahi beste lupatza, horren bestez, lasterketan Bizkaitar asko izan genituen seinale. Lasterketako 2. kilometrotik jarraian 5. kilometrora egingo dugu salto horra talde buruan irukoa. Aiako Mikel Uzandizaga elastiko txuri horrekin eta atzetik Jokin Etxabe eta elastiko urdina duena Borja Zubizarreta da, Azkoitiarra 3. sailkatu zen eta horra elastiko berdeaz 2. egin zuen Xabat Maiotz Segurarra. Beñat Etxabere Jokinen anaia ordurako 6. postuan, eta horiekin batera beste bergarar bat hemen 5 zenbakidun dortxalarekin Andoni Gomez, hau asfaltoan. Makina bat bider ikusi dugu lasterketa ederrak egiten, maratoian ere Bailarako marka onenetakoa dauka, Valentziako maratoian egindakoa duela urte gutxi. Hain zuzen, 2023an, 2 ordu 25 minutu eta 29 segunduko marka egin zuen Andoni Gomezek, eta orain mendian ere gustora dabilen seinale. Zapatuan Elgetan 7. postuan helmugaratu zen Bergararra. Poliki mendila azterkariak Goikomendira bidean ikusten ari gara, 7. kilometro inguruan, eta segituan ikusiko dugu emakumezkoen borroka. Horra, txubaskero beltza kendu barik, aurrerago kendu zuen Zaldibarko korrikalariak, irudiotan dozuen Nora Narbaizak txubaskero hori, atzetik gertu zeukan Zarauzko Sandra Rodriguez, naiz eta Nora Narbaizak poliki abantaila hartzen joan zen eta 11 minutuko aldearekin irabazi zuen lasterketa, lehenengo postu horretan ez zuen borroka hondirik izan, gero bai, emakumezkoen podiuma osatzeko borroka polita izan zen, izan be, irudiotan dozuen emakumezko honek, 2. egin zuen Sandra Rodriguezek aurreratu egin zuen elastiko urdinaz ikusi dugun Aitziber Urkiola. Eta bi horien artean, minutu eta 21 segunduko aldea baino etzen egon helmugan, horren bestez, kilometroek aurrera egin ala
Aitziber Urkiolak bigarren postu hori galdu egin zuen Sandra Rodriguezen mesedetan eta gutxigatik ez zuen harrapatu irudiotan dozuen Nerea Sarriugartek. Izan ere, minutu bat eta 15 bat segundutara helmugaratu zen laugarren postuan irudiotan dozuen Ermuako korrikalaria. Nerea Amilibia, irudiotan. Zarauzko korrikalari veteranoa, dagoeneko amona dela, bere esanetan, ez da guk esandakoa. Horixe nabarmendu zuen bera kaldapagora horretan, dagoeneko ilobak ere badituela, bada 5. egin zuen Nerea Amilibiak, honek ere makina bat lasterketa irabazi ditu bada. Bada Amilibiaren atzetik emakumezko gehiago Arrasateko Ainoa Bombin, Eibarko Leire Kabo, Oñatiko Lorea Urkia, Elgetako Jone Elkoro, Bergarako Maider Iriben Campos, horiek osatu zuten top 10 eta laster salto batean lasterketako beste puntu batera joango gara, hain zuzen 16. kilometro ingurura egingo dugu salto, azkenengo igoerara, horra, Jokin Etxabe ordurako, Aixolako urtegi atzean utzita, ordurako erdeiako gaina gaindituta, eta 17. kilometroan malda gogor horiek. Lasterketako azkenengo tontorrera bidean, azkenengo gailurrera bidean, eta hortxe garaierarik handiena, 725 bat metrora dagoelako intxorta, basoan, behelaino itxia ikusten ari zareten moduan, minutu terdiko abantailarekin Jokin Etxabe eta hemen Xabat Maiotz. Segurako mendi lasterkaria, goiko mendira igotzen etzi joan lehenengo taldean, bigarren taldetxoan zetorren, baina atzetik aurrerako lasterketa eginda, intxortara igotzen bigarren. Adi momentu honekin, afaria zorbaitio geure kamaralariak, irudiotan dozuen lagunari, Borja Zubizarretari, euren korrikaldi hori grabatzen telefonoa galdu eta horra Borja Zubizarretak bista ona daukan seinale. Irudiotan Aritz Unamuno Bergararra, taldetxo hori, podiumagatik borrokan, Xabat Maiotz Segurarra, Borja Zubizarreta Azkoitiarra eta Bergarako Aritz Unamuno. Aurretik zen Jokin Etxabe, eta lasterketako puntu horretan batera zetozen 3 lagun horiek. Ikusi, metro gutxi batzuetako aldea 3 horien artean, eta helmugan ere gaingainean egon ziren 3, izan ere, ordu bat 40 minutu eta 46 segunduko denbora egin zuen bigarren zelkatu zen Xabat Maiotzek, 21 segundutara torri zen Borja Zubizarreta, eta minutu bat aterazion Borja Zubizarretak Aritz Unamun hori intxortan buelta eman eta Elgetarako jaitsieran. Irudi eta soinu adierazgarriak nork esan du halako irudien atzean ez dagoela lanik. Aiako Mikel Usandizagaren atzetik egin ditugu metro hauek, horra, Beñat Etxabe Bergararra, 6. sailkatu zen, irudiotan dozuen gizona, hortik eta intxortako gainera metro batzu baino ez daude. Gertatzen dena da behelaino itxi horrekin ez dagoela antena ikusterik, baina segituan dago intxorta, eta segituan joango gara emakumezkoen borroka ikustera. Hona hemen, Andoni Gomez, 7. postu horri eusten, naiz eta 39 segundura sailkatu zen Aritz Sardina. Iaz lasterketa irabazi zuen gizona. 126 zenbakidun dortxalarekin Julen Gaston, eta atzetik 249 zenbakiaz iazko irabazle Aritz Sardina. Xavier Urrutia ikusten ari gara, hemen lehenengoa Bergararra eta haren atzetik elastiko gorriaz, 10. sailkatu zen Xabi Vegas Aguraindarra. Bergararrak goitik berakoan arazoren bat izan zuen 12. helmugaratu zen Xabi Urrutia, eta ona hemen lehenengo emakumezkoa. Intxortara iristeko metro gutxiren faltan, eta ordurako abantaila politarekin, helmugan 11 minutuko abantailarekin,
Nora Narbaiza Zaldibartarra. 2 ordu 6 minutu eta 30 segundu egin zituen 27 zenbakidun Dortxala zeraman korrikalari honek ordurako txubaskeroa erantzita eta lasterketa ederra egin zuen Araiamendi taldeko ordezkariak. Horra intxorta, zoritxarrez aurtengo edizioan lasterketako parajeekin ez dute askorik gozatzerik izan mendi lasterkariek zela aldatzen diren gauzak aste batetik bestera joan den astean gatzatrailen sekulako giroa izan zuten. Zapatu hontan berriz ikusten dozu ze giro hauntzen lasterketan. Eta hemen, 2. postuan zetorren Sandra Rodríguez ordurako Aitziber Urkiolari aurrea hartuta, Zarauztarra, Zarauz triatloi taldeko emakumezkoa irudiotan, intxortako gainetik, behetik gorako lanak amaituta, eta hortik behera jaitxiera azkarra dago, baina arriskutsua lokatzez betetakoa ona hemen podiuma osatu zuen 3. korrikalaria. Eibarko Aitziber Urkiola, 2 korrikalari horien artean, minutu eta 21 segundoko aldea zegoen momentu horretan, hain zuzen Nora Narbaizak ez zuen lasterketa arriskuan inungo momentuan izan, diogun moduan 11 minutuko albantailaz enmugaratu zelako, baina 2., 3. eta 4. zailkatu ziren 3 emakumezko horiek, Sandra Rodríguez, Aitziber Urkiola eta Nerea Sarriugarte orain ikusi duzuen emakumezkoa, horien artean borroka polita izan zen, 2. zailkatu zen Sandra Rodríguezen eta 4. izan zen Nerea Sarriugarteren artean, 2 minutu terdiko aldea baino etzen egun. Intxortatik, Elgetako plazarako jaitxiera ikusten ganei gara, lokatza Labankor ibilbidea, nahikoa lan, hor korrika joan eta zutik mantentzen, eta segituan gara helmugako irudiekin. Ze garrantzitsua, zapatila egokiak, zoru egokia zeukaten zapatilak aukeratzea zapatuko lasterketarako, alegia tako askodun zapatilak, bereziki atzealdean zetozen korrikalari hauek ibilbidea erabat lokastuta aurkitu zutelako. Eta 5. edizio ontako helmugako irudiak ikusten ari gara, horra Jokin Etxabe Bergararra ordu bat 39 minutu eta 21 segunduko denbora eginda, eta gainera lasterketako errekorra onduta. 2. postuan ordu bat 40 minutu eta 46 segunduko denborarekin, seguratik etorritako Xabat Maiotz, mendila lasterkaria, eta podiuma osatzen askoitiar bat Borja Zubizarreta Uria ordu bat 41 minutu eta 6 segunduko denbora eginda. 3 lagun horiendako podiuma horren bestez, eta 4 onenen artean 2 debagoiendar, 2 bergarar irudiotan dozuen mutila, Aritz Unamuno zelako, horra Mikel Usandizaga Aiarra, urrengo 2 bergararrak, Beñat Etxabe Leturia eta Andoni Gomez Gutierrez, horra irudiotan, 8. Aritz Sardina, Iruñako mutila, iaz lasterketa irabazi zuen mutila eta adi segituan gatozelako emakumezkoen irudiekin, horra lasterketa irabazten Nora Narbaiza Albizua, Zaldibarkoak 2 ordu 6 minutu eta 30 segundotan geratu zuen erlojua, 2. zailkatu zen Zarauztik etorritako Sandra Rodríguez 2 ordu 17 minutu eta 28 segunduko denbora eginda, horren bestez 11 minutuko aldea lehen ere esan dugu, alde haundia, eta 3. podiuma osatzen eta horien artean bai egon zen borroka estua Aitziber Urkiola 2 ordu 18 minutu eta 56 segunduko denborarekin. Zorionak Jokin, lehenengo helmugan, zela joan da lasterketia? Ondo, egiz esan da, hasieran bosteko taldetxo bat inda, hor, egiz guri bai anaia ditan eri lehenengo zati hau oso korrika itxeko dala eta ez jaula oso ondo etortzen, orduan, erritmo, geldo edo polekizioan joatea ondo etorri jau. Gero, bajadan egisa, bala bat, negizien
normalean lokatzetan txukun ibiltzen gazen jendia gazela, eta horra aprobetxau dut, atakatzeko, nekixen ondo noiala, eta metara arte, ni nire buruakin. Lasterketia irabazi bakarrik ez, errekorra behondu dozu. Bai, hori izan dabe, ondo. Ez zinen konstiente? Ez, momentu batian bez, azkenean ni nire buruakin nebien denpora osoan, 8 kilometrotetik aurrera ni bakarrik joan naiz, eta nire buruakin noian, Nora helmuga gurutzatu berri, sorionak. Eskerrik asko. Zela joan da lasterketia? Ondo, bizkorregi urtenaz eta gero sufritzen. Bilurraz, baina ondo. Ezagutzen zeuen ibilbidea? Bai. Zaldibartarra naz, eta orduen etxe ondoko ibilbidea niretzat, así que etxien moduen. Gaur aukeran lokatz larregiala. Bai, baina noizien baina ondo dator. Azkenengo, intxortatik goitxiberako hontan azkar jetxizarete, zela joan da orokorrian lasterketa guztia? Intxortatik bera ondo, pasaden urtien egin naben, eta intxortatik bera gemeloek igotzen neukezen eta asko sufridu neban, eta gaur asko sobeto. Xabat, bigarren elgetan, zela joan da lasterketia? Hasieran hotzonekin esan dugu, fuerte ategarko gara bestela miserie pasako dugu, eta alaxe, fuerte atera hasieratik, eta ibilbidea gizan, lokatz asko gintzion, gustatzen zaigu lokatza, baina lokatz asko gintzion, eta, gelditure inbemetarte, gorra politxe. Lehenengo zelgetan? Bai, lehenengo aldiz, etorritan egon herri politialako biziketan da askotan, baina lehenengo aldiz mendi hauetan. Sandra, betik gora ez, baina goitik bera zela etorri zaren, hor aurreratu duzu bigarren zetorrena? Bai, justu nik enun esautzen rekorridua eta azkenengo aldapasala banekin goraka eta hortxe ikusi eta zenenga, eman pixkat, gero beraka ondo zoaz, eta beraka pentsatu gabe etorri nahi, egia esan. Helmugan bigarren, esautzen zeuen ibilbidea? Ez, egia esan, lehenengo aldiz elgetan, lehenengo aldiz inguru hauetatik, eta asko gustatu zaite, oso ondo pasa, eta egia esan. Zorionak, kriston ondo zeon antolatuta, kriston ondo seinalauta, eta mila esker hau antolatzeagatik. Borja, Azkoititik elgetako podiumera 3. postuan, zela joan da lasterketia? Oso ondo ez, nahiko azkar artenik arrerik, eta, pixket erritmoa mantentzie lortu jau, eta bukaran justu xamar, baina, ondo, guztua. Eta sepetza jatzu ibilbidea? Politia, egualdiz ere parekuek horrik gaiteko, lokatzazko hola, baina, bai, guztua egilia, goize harra bota dugu, eta disfrutan dugu, eta oingo helburua bentze hori, disfrutatzea. Bukatzeko urrengo dorsala nun? Horren naia etxin izangoa, azpeitin, domuza teknik 40.000, eta geho ja urrengo aztean zegama. Baina eta naia lehenengo, zeube aurreko talde horretan, zela joan da lasterketia? Karrera askarra, hor egon ponban, anaia beste ritmoa zeukan, eta bintate posik ez, berak horri bilia aurrian, eta disfrutatera etortzen gat, eta jazta, hori da gure lehenbia. Hemendik Aloñara? Hori, Aloñarako, punto 8 hori mejoratzen duen, eta han bai daukogu intensina, estutxo, beste denbora hori daukoguna pendienta mejoratzen duen edo berdina itzen duen, eta saiatu gogaz, eta jazta. Aldapa gora, entzun dut esaten amona bat zetorla lasterketan, nahiko lukete amona askok mendian nola ibiltzea? Ez da gezurra, 3 biloba ditut, 6 urtekoa dara, 3 urtekoa janet, eta beste 3 urtekoa mai. Eta, amona erretiatzeako baten bat jartze duen martxan. Eta badatu zala, badaukate mendirako zaletasuna? Oain ditxiki dia. Oain hondik amonai urte batzu gehatzez aizkilola pentsatzet, eta, bentsat ibilbidea ezagutzeak muten daula zaitasun apur bat. Lasaitasuna eta angustia bizkatxo bai, azkeneko aldapa gogoratuz. Zela joan da lasterketa? Ondo, pasen urtean baino beto, así que posik. Pasaden urtean baino beto, iaz sufritzea tokatu zalako? Sufritzea bai, aurten be bai, baina aurten 7 minutu gutxi, honi posik. Meta zelan bari, pixkat hotza eta zireran, baina gero gisa esan korri gaitzeko nire ustez kriston giru egin dau. Asfaltuan, ala mendixan, nun gustora hau? Ni asfaltuan gustora, baina azpigen aldixan lesino batzuk nibil nahi soleuan, da asfaltuan bastante notatzen dut lesino hori. Eta mendixan proba honean, mendixan gutxiak notatzen dut, eta esan du, temporadatxoan mendixanin, da kalendarizoan mendikua preparau, eta udan, udar arte mendixan. Euskal gorra, baina jasangarrixa. Hau zuen entrenamendu lekua izango da, Ibar bertan daukau eta? Bai. Holan probatzeko beste entrenamendu bat, eta ondo gustora. Lehenengo arliz partu hartu dutena, eta oso ondo.
Lucien jatzu bilbidea, ondiokane basokatzune gasolinia beste tontortxo bat eitzeko. Tontortxo ez, baina, jeitxera bat ingo neban, beste bat, ondo. Ez hautzen zeuen ibilbidea lehenautik? Ez, lehenengo alditza da, eta beratu bestotik nundizoian, ibilbidea. Neskak, goizean baino irribarrea hunditxa bat dauketzu egoin. Karo. Oin ja posik, lehen beldurra gaztan posik. Zela joan da? Oso ondo, bukatu dugu izan da gure asmoa eta gustora ez, kantzautu baina gustora. Poliki izan da.